Eusko Jaurlaritzak aurrekontuen gaian egin beharreko lanak egin ditu eta horrek hainbat ondorio dakartza. Euskadi Espainiako autonomia erkidego bakarra izan da aurrekontu positiboa lortzen zehazki barne produktu gordinaren 0,6. Albiste ona da eta hori da ba oso lan ederra egin dugulako 2011garren urtearen urte osoan murrizten gastuak eta ba murrizten baita ere partida askok, ez? Eta zentzu horretan ba albiste ona da, guk gure konpromisoa da defizita betetzea, baina baita ere zuhurtziaz jokatu behar dugu eta ikusi beharko dugu nola amaitzen den 2011garren urtean. Gure sistema ez da erkidego beste erkidego bezalakoa, gure sistema da arriskutsua eta batzuetan irabazten dugu eta beste batzuetan galtzen dugu. Orduan ikusiko dugu ia nola izango den 2011garren urtearen itxiera ekonomikoa kontuan hartuta diru sarrerak beherakada itzela eduki dituztela hiru hileko honetan, ez? Bestalde, Herriosaren presidenteak Euskal Osasun Sailburuak planteaturiko hitzarmena onartu ez duenez, gobernuaren bozeramaileak egoera hau onartezina dela esan eta gero, Mariano Rajoyri eskatu dio gai honetan parte hartzea eta irtenbide aproposa lortzea. Puntu garrantzitsuena uste dugu dela nazional sistema, ez? Osasun sistema nazionala sinesten badugu horretan edo ez, eta nik uste dut egongo dela momentu oso garrantzitsu bat urrengo egunetan, urrengo asteetan, zer Rajoyk, urrengo Espainiako presidentea bilduko da bere alderdiko presidente guztiekin, eta bueno, nik uste dut hortan Rajoyk benetan sinesten badu Espainiako hiritar guztiak berdinak, eskubide berdinak ditugula eta osasun sistema nazional bat egon behar dela eta ez puzle bat, ba bueno, hortan argi geratu behar du.